Estatu mailakoa izan den konzentrazioan, Bilbon, ileapaindegi, bizartegi eta estetika alorrean diarduten langileek konzentrazioa burutu dute, euren eskubiden alde eta euren lanaren alde. Irudi pertsonalaren sektoreak bez murriztua eskatzen du. Ileapaindegi, bizartegi eta estetika gunetarako langileentzako. 2021erako 2019arekin erkatuz 111,8 fakturazio jaitsiera aurre ikusten dute. Honen aurrean, estatu mailan 2019an zeuden 160 estetika, bizartegi eta ileapaindegi desagertzeko arriskuan daudela kalkulatzen dute. Horren aurrean, bez murriztua eskatzen dute, 110%, eta benetako txoke plan delakoa, leku hauek gal ez daitezen.